Unautzi zure delituak. Itegiak sortu du arazo ugari. Aberearen dako ez dugu esari, bide txarretik goaz hori da nabari, guztia konpontzea nukenik gurari. Lan baldintzak gehiago behatu ezkero. Langilea litaike segur bero, aldarrikapen anitz ta emaitzak zero, nagusiaren dako betiotan bero. Eta horzi, una zure hitza, gehienez 5 puntuko bertsuak kantatzeko. Kopeta. Kopeta duzu hitza, gehienez 5 puntuko bertsuak osatzeko. Batzuk simurtu bata, bestek argia, zerbait ulertzekotan, azen miraria, zabala dugularik dugun nabaria, bainan bururatu zait, gauza bat argia, si eta burura